Bueno, Gonzalo, zenbat urte bete dituzu? Alai. Gonzalo, zenbat urte bete ditu? A ver, guazen kontatzea. Gero piztuko dugu. 3 urte. Abestuko diogu fuerte. Ez ditugu txaloka zenbatzen. 3, Txalo bero bat! Bueno, ea, a ver, pizten da, aizea dabil? Aizea asko dabil? Jarri metxeroa. Itzali. Bueno, Gonzalo hori. Itzali, Gonzalo. Venga, Gonzalo. Azkar. Ez du nahi, Gonzalo. Bueno, orduan, banatuko dugu. Triste bizi naizeta. Bueno, hauek jaten dira. Orduan kenduko dugu. Kakatutxoa ere. Eta txikatxoa ere. Hau, alaitzetza. Eta beste hau, neretza. Eseri, aizea, Nora, Naia, Jon, eseri. Nora. Eseri. Atzerako bat. Atzerako roan. Oida. Gonzalo, que karri ditu. A ver, Gonzalo. Joanes, eseri. Hasi banatzen. Hori. Hori eman. Gonzalo eman aizeari. Jarri zuti. Horai, Mariori. Martineri. Aneri. Eman, baina ez gota. Erikeri. Gonzalo, Erik. Itxai. Nereri. Eman nereri. Aneri. Gonzalo, Aneri.